Lan horretan parte hartzeagatik hamalau harategik hartu duzue parte Euskara bultzatzeko. Bultzatzeko kanpainan bakatu inguru dela guztira buruzaldean. Kanpaina uste dut guztanek orain arte oso azaldu dituela, baina bildutera batez ere gaur, kazetariak bertan direla eta publikoa egiteko. Orduan bakoitzak bere kutxan ditu parte hartu dutenen horriak, eta fitxa horiek barruan sartuta, eta ingo duguna da banaka eta zuen eztabaiden duen aldikazita, bat ateratzen du, konprobatu dugu bertako ariketa despieziaren izten horiek, bertan jartzen duen ariketatxoa ondo ote dagoen, eta ala baldin badago, gure idazkariak jartuko du papeletan, eta gero Maribi Diario Kronista eta Joni Jolanderrubera Aiorriko kazetariak bulatuko dira pixka bat hori sozializazioa. Vas a salir, ya te he visto antes que me has cruzado aquí, pues vamos a hacer en aiorri.com. Gracias.